preso bat edo guzti handaren gure zenudu egin eskubideak aldarrikatzeko izatea zindatu da dela, eta zutzen du. Propioa izateak eta gure eskaerek arrakasta izan dezaten laguntzen du. Ezkerrik asko zinen. Egun arbitroa izan zen lasterbilan 2005, baina bentagoa horrengo eguna. Nikizte bat zendatzeko trantzea den, ebakuntza, behitu zioten gota fraile Euskal Preso Politikoari la polizia. Tratu txan psikologiko ido bat sortu. Une oro presoan trasgadoa bizten dituen obskurantismo horrekin gogaituta gaude. Gogaituta gure zenideak ospitale publikoetan ere ikusteko trabekin. Gehiagikari hauek zaratu genituen prentza horrekoan bezala, urraketanako joera diren garraioetan konfiantzazko mediku eta abokatuaren zaintza exigitzen dugu beste behin. Ebakuntza ondo ateratzen, osasun arloko hainbat profesional zenide eta herri mailako elkartasun kolektiboaren implikazioari esker. Horrek ebakuntza osteko baldintzen hobekuntza ekarri zuen. Une zain horiek eramangarriagoak egin. Hari ez ditugu 100 kilometro egiten jarraitu nahi eta zoriak gure egiozarekin jolazten jarraitzea nahi. Eta distortzio politika euskal preso politikoen zenide eta lagunoi egiozarako boleto asko ematen dizkigu topu guen eta maazkan hor dut abroala. Horren erakon gari, ekainean izan da dispertsioak eragindako bosgaren tribua. Zorionez, tante materialak baino, hilo honetan ere, bakuntzaren nahiran egin eta desiritzearen beste adibide larri bat izan du. Bizitzak egitea erazan zari, bat gutxiagorekin egon dira hilo honetan leurri merodi izuzko euskal preso politiko eta politikarra. Azalpenik gabeko aldaketa honen aurrean, eta horretik beste egintza batzuk egin eta erantzen eta urte gabe, gozik ere mugagabean jartzera behartuak ikusi zuzen. Euren burua. Beste behin, borrokaren bitartez, astebetean lehengo biziten. Berrezartea lortu zuten. Zenbat aldiz eta zenbatera nio jarri da izango dute osasuna jokoan gure zenide eta lagune erabaki arbitrario bat dela eta beratien eskubide bat zuen dati. Esan beharra dugu, hori gure alde izan dadin, duen laguntza ezinbestekoa eta ordain ezina dela. Denon erreakzio bateratu eta azkarrak bermatzen ditu horrelako emaitza. Eta bihar horrelako beste erreakzio bateratu eta eskutabal bat behar dugu. Dakizuenez, Estatu Espainiarrak preso politikoen giza eskubidea jokatzeko azarpenarekin jarraitzea aukeratu du. Eta azarpen horretan, errepresentatuen eskubide alde lan egiten duen eragileak dira komuna. Sare da horrengoan helburu. Beldurra sortzea baino ez duten kriminalizazioen gainetik, gurekin jai dutela erakutsiko diegu bereiz ere. Gure elkartasun sarearekin eta preso gaixo larriekin elkartasunean, bihar Gasteizko kaleak joseko dituen hitza kalean parte hartzera animatzen zaituztegu. Taupada sarea osatu. 13 preso gaixo larri daude. Gure taupade etxera ekarriko ditugu. Etxean eta bizirin nahi ditugulako. Bihar gu ere taupada izango gara. Amaitzeko, ezin dugu aipatu gara utzi, bi aste barru beste erabakia arbitrario eta agerikoa ez den baten gati, Madrilen deklaratzera behartuak dauden 14 zenideak. Horrelako honetan, eskartasuna zein baliagarria eta estenonekoa den, soberan badaki guneno. Horregatik eta zenide izatea delitua ez delako, Uztailaren batean, Goizeko 11 zerritan, Donostiako provintzia epaitegi aurrean, prentxaurrez masiboa egingo dugu. Eta, leku berean, alegia, Donostiako provintzia epaitegian aurrean, Uztailaren 7, Goizeko 12, konzentra egingo dugu. Etxean eta bizitzen da ditugulako, preso eta ieslariak etxera.